primero agradecer a todos los que habéis venido a esta exposición y luego decir pues que he querido hacer algo diferente, de modo que llegara a un mayor y diverso número de personas. Y teniendo en cuenta mi afición por el versolarismo, pues han venido versolaris, que con lo que les sugiera cada una de las distintas obras improvisarán versos. De esta manera la voz cantará al color y a las formas, en una perfecta unión de las dos artes, el verso y la pintura. Arratsaldeon, lehenbizi eskertu, erakusketara etorri zaten guztiei, eta gero esan, zerbait desberdinei nahi nula, eta kontutan desberdine eta alik eta jende multzorik zabalenera iristea. Eta kontutan izan da, nire bersoarekiko zaletasune, orduan etorri dire bersolarik. 3 bersolari bikain gainea, Maialen Artzaiu, Sustre Kolina eta Julio Soto. Eta margolanak ikusi eta sentitzen duena azalduko digute, eta horrela ahotsa kantatuko dio formei eta kolorei. Biartek margoa eta bertsoa uztartuz edo bateginez. Gero, gai libreen arituko dire, baina, nola Inigo Ibarra izan behar den gai hartzailea, berak azalduko digu nola izan behar den lana. Aber, Inigo, non dau? Bueno, esondakoa ez. Lehendabizi guartiki bat manen dizuet, antolakuntzakin gaizki ulertu batzuk izan ditugu megafoniaren ariora, eta orduan 45 minutuz megafoniakin aritzeko modua izanen dugu, eta handik aurrera saioakin segitzeko asmoa izan ezkero, megafoniari gabe behar du. Ondoko geletan ikastaro batzuk izan behar direlako. Orduan lez aurretik, barkamena eskatzen dizuet. Eta bestetik, amak esandakoa, 3 bersolari etorri dira, pixka bat pasillo luz eta zabal honetan utziko ditugu nahieran, kuadroak begiratzen, zarrikatzen, arramaskatzen, aztertzen, begiratzen, zer sentitu, zer sumatu, eta aietxei kantatzeko, eta ondotik, gai batzuk jarriko dizkiet, eta gero bukaera aldera berriz ere alaxi utziko ditugu, ez? Hola, bere gixara, bersoa eta margoa uztartzeko modua izan ezaten. Eta besterik gabe, esandakoa, Julio Soto, Sustre Kolina eta Maialen Artzaius. Arratsaldeon ta ongi etorri, bersozale kuriosoan, pintoreak du eskua maian, ta gu patrikan besoan. Artista bakoitzak izaten du, nork bere unibersoa, ia asmatzen dugun uztartzen, pintura eta bersoa. Artea ezin da oinarritu soil-soilik apaindurian, errotzen baita tradizio baten berezko jakindurian. Nik horregatik daukat fedea, hitzean ta irudian, ea ze moduz gelditzen diren, bersoak lientzo zuria. Lehendabiziko mila esker, Maria Pilar Alonso, ez dakit nola posible duzun, kolorea hola jaso, arte kritika egingo dugu, puntuz puntu, bersoz berso, ea zer moduz moldatzen zaigun gure barneko Picasso.
Picasso gure aldean zeukan, pintatzeko balorean, baina esperimentaziorako heldu zaiguten orean. Bersolaria izan daiteke pintore bat dotorea, mingaina duela brotxa eta hitza berriz kolorea. Eneze serio ipini garen, ze formalismo astapen, ez dakit saioak horrelaxe luzaro iraun dezaken. Beraz pintore izan gaitezke, zuen aurrean behin baten, eta beste lasaia gaitezen, pintoreskoak izaten. Nahiko serioa zigara bai, lotsati eta urduri, umore pixkat jartzea ere, okurritu zaizu zuri. Pintoreskoak izatea gaur, desente zaila dirudi, artelan hauei begira behintzat ez dut geldi